Kaixo, entzuten da. Ongi etorri, crossover jaialdiaren 9. ediziora, gaur 3. eguna, pixkanaka aurrera doa jaialdia. Gogorazi, Gipuzkoako Foru Aldundiaren kultura departamentuak atolatzen duen jaialdia dela, Kultur Faktorirekin batera. Hemen gaude Sneak Tamara, izenburupean, aurten esainatuko den Uzta Oparo horren, Uzta Oparo, kasu honetan telesailetan, baina Uzta Oparo horren adibideetako bat. Formatu txikiak, talentu berriak, deialdiaren barruan jaio den proposamen bada, Tamara. Jarraian aurkeztuko ditut gaur ditugun gonbidatu guztiak, baina ongi iruditzen baldin bazaizue, gaina ustet denok ez dezuela ikusi. Teaser edo trailer bat jarriko dugu jarraian, Tamara trailerra jarriko dugu. Txalo bat, mesedez. Jarraian gaurko gonbidatuak aurkeztuko dizkizuegu, hemendik hasita Aruz, Gorka Garzia, Euskal Telebistako entretenimendu eta arte programen zuzendaria, gainera lanpostu horretan fikzio seriatuaren garapenaren arduraduna zea, ongi etorri. Ainhoa Artetxe, koizitzen dugu bigarren aldia da, podcast batetik bain kasu honetan mai ingurua. Sortzailea, zuzendaria kapitulo batean uste, edo batean, aktorea, ongi etorri. Eskerrik asko. Jarraian, beste bi protagonistak, Larraitz Zuazo, Ane Rotaetxe, ongi etorri. Larraitz Zuazo, Ane Rotaetxe, Larraitz Zuazorekin batera Begira produkzioaken lanean aritzen zeate, zuzendari eta gidoilaria, Larraitz gidoilari eta produktore exekutibo lanetan ere, ikusentzunezkoetan orokorrean eskarmendu handikoak, ibilbide luzea, ez ditut zerrendatuko izenburu guztiak, baina ongi etorri biei. Eskerrik asko. Eta amaieran, Ainhoa Etxebarria, telesaileko beste protagonistetako bat, aurkezlea, aktorea, ondarrutarra, deskribapenean sartu behar nuen, ongi etorri guztioi. Lehenik eta behin pixkat testu ingurua kokatzeko edo telesailaren sorkuntza prozesuan murgildu aurretik, hori dela ustete interesgarriena, Gorka, nire ondoan zaudela aprobetxatuz. Lehen aipatu dut formatu txikiak, talentu berriak deialdia. Gustatuko litzateke pixka azaltzea, deialdi hori nondi datorren, zer den, zein dan xedea, ze gaur bertan gainera iragarri dituzue beste izenburu batzuk, aurten uzta polita egiko dugu telesailen alorrean, eta kasu honetan, Tamara, nola sartu zen deialdi horretan, eta zer ikusi zenuten Tamara eta Tamaran? Azteko, EITB-rentzako, eta seguruenik hemen Euskal Herrian edukiak ekosten ditugun gehienontzako, gazteak erakartzea da gure helburuen artean lehena, edo lehen hoien artean dagona. Gaztei iristeko plataformak ditugu, katelinealak baditugu, baina argi dago, gitzenez gure esperientziaren arabera, fikzioak asko lagundu digula. Oin arte, ekoiztu, publikatu egin ditugun telesail desberdinek eta pelikulek oso harrera ona izan dute. Sektoriari begira, egia da, fikzio seriatuan sektorea nahiko txikia izan dela oin arte, eta naiz eta hainbat ekoizpen egin izan ditugun urte guzti hauetan, orain dio, ahalegina egin behar da proiektuak jasotzeko. Hortaz, talentu berriak, fikzio txikiak zergatik behar bat zegoelako guk gitzienez ala identifikatu egin dugu azken urteetan. Iaz, deialdia modu berezi batean kaleratu genuen, oin arte beti deialdi handi baten barruan, baina hor bukaerako lerrotan azaltzen zen lerro bat salako, eta iaz, deialdi propio bat egin genuen. Lanketa egin genuen jaialdietara, jendearekin elkartuta, eta adieraziz zeren bila gindoa zen, ezta? Eta zeren bila gindoa zen, argi dago sortzaile berriak behar dituela euskal fikzioak. Argi dago sortzaileak eta gidoilariak eta ideia onak izateaz gainera, azken finean babesa ematen dion ekoiztetxeak ere beharrezkoak direla. Eta sortzaileak behar baldin baditugu,
esperientzia hartzen dituzten edo duten bestelako ekoiztetzen sustengo izatea ala beharrezkoa da. Horri lotuta ere, 3. puntu bat guretzako ezinbestekoa zala, ezta? Fikzioaren esparruan, aztertzen dezunean, nortzuk garen lehen mailako profesio horietan, hau da, zuzendari, gidoilari, produktore ejekutiboak generalean edo hainbatetan gizonezkoak topatu egin izan ditugu. Bueno, hori guztia hartuta, eta ez hori bakarrik, azkenean ahots berriak behar dituzu bebai, gazteak edo gazteengan iritzi nahi horretan, ahots eta relatu eta esateko modu eta egiteko modu berriak behar ditugulako. Eta, bueno, hartara sortu genuen deialdi hau. Egia esateko, harridura sartu genuen, eta lehen horren inguruan pitin bat berdetan egon gara gutako batzuk, guztira 14 proiektu eskuratu genuen. Baina, karo, ez da 2 pages edo flyer bat botatzen dezula, lanketa bat eskatzen du. Esaten duzunan, igual, munduan sartuta ez dagoen jendea 14 proiektu entzun desango du, ze gutxi 14. Ez dira gutxi 14. Osea, junzaitez, egizu deialdi bat, hainbatekin elkartu egin ginean jendeak informazio gehiago behar zuelako, jaialdietara junginelako azaltzen zer dan edo zertzan gure ustez behar genuen hori, baina lanketa eskatzen du. Azkenean ez da tratamendu soil bat bialtzea, finantziazio plan bat aurkeztu behar duzu. Gidoiak aurkeztu egin behar dituzu, lantalde teknikoa bilatu, hau da. Ez da egun batetik bestera eta improvisazioaren barruan egiten dezun zeo zer orduan guretzako 14 proiektu eskuratzea, ospatzeko arrazoia izan zen eta tal cual esaten dizuet ospatzera joan ginela 14 proiektu horiek eskuratuta. Maila desberdinak egon zirela? Noski, baina kriston borondate ona, ideia oso desberdinak, eta azkenean edozein festivaletan gertatzen dan bezala, hautaketa bat egin behar duzu, hor barruan aurkeztu egin diren elementu desberdin guzti horiek aztertuta, ea zeinek izan zezakeen bideragarritasun handiena ikusteko. Eta horien artean, 7 hartu genituen, 7 interes gutuna bidali genien, aitortu egin beharra dakat, pentsatu egin genuela inoiz ez egungatik. Baina ez da erraza, behin aurrera pausoa edo behin interes gutuna jasotzen dezunea, gero finantzazio plan hori bete beharra dau. Osea, lanketak jarraitzen duela. Orduan esaten genuen, lau edo bost lortuko bagenitu aurrera erobatea, ja horrekin pozik egongo ginateke. Baina ez, osea, 2025 itzi genuen urtea eta kontratu guztiak sinatuta. Hortaz, gaur ospatzeko moduko eguna bada, bat hemen garelako lantalde zoragarri honekin, bestetik gaur goizean esaten genuen, ez hori bakarrik egun hauetan, beste, 3 telesail, apirilean beste baten errodoia hasiko dalako, eta guzti horiek, aipatu edo azaldutan proiektu horren barruan dijoazen proiektuak direlako, ez da? Ilusioz beteak, jende berria, ahots berriak, egiteko gogo eta nahi berriekin, osea, pospozik. Oso ondo, aipatu duzu, aukeratu dituzuen artean Tamara eta Tamara izan dela, oain bai, murgildu gaitezen buruz bera, Tamara Tamaran. Usted, erronka hitza maiz errepikatuko dela, mai inguru honetan, jakinda pixka bat nola errodatu den, zenbat denboran, finantzazioa aipatu du, pixkatik gora bera horiek hortak tiraka. Galdera botako izuet pixkat orokorrean, ze badakit telesailak baduela izaera nahiko berezi bat, ez? Osa, badago pixkat elkarlanetik edo pixkat, denok jarri dezuela bakoitzak zuen aldetik proiektu aurrera eramateko, eta proiektuak baduela, ariketa kolektibotik, ez? Hortik abiatu dela pixka bat, brainstormingak egon dira, aktoreak barne. Konta eguzue pixkat guzti honen hazia zein dan, nola sortu zen, kolektibotasun horren iturria, nondi datorren? Hazia da, duela 4 urte, euki genuen beste proiektu bat, fikzio ez fikzio proiektu bat, primeranen aurkeztu genuena eta etzena atera. Esan aurrera atera, momentu hartan, eta gero deialdi hau heldu zitzaigunean esan genuen, zergatik ez dugu berreskuratzen ideia hura eta bihurtzen dugu fikzio, 100%. Proiektu hori jan bazen. Proiektu hori bazan, Ainhoa eta Ainhoarekin, deitzen zen Ainhoa eta Ainhoa,
Bueno, Ainhoa eta Ainhoa ez ditu aurkeztu, baina da Tamara eta Mara, Tamara eta Mara. Jakin ez zuten Tamara. Bai, baina bazeukan askoz be gehiago beraien, osea, esan olako jolas bat, ez, fikzio eta ez fikzio. Oso proiektu polita zan, baina, bueno, ura etzan atera, eta esan gendun, benga, guazen hau berreskuratzera eta saiatzera hau fikziora eramaten. Ainhoa Artetxe eta Etxeberria deitu genituen, komentatu genien naizue, hau atera da, deialdi hau atera da, pentsatzen ari gara hau lantzea eta ondo gongo zan, era kolektibo batean lantzea hau. Eta, ez, guazen denon artean, lauron artean, taiertxo batzuk pentsatzera eta ikustera ber tramak nondik nora eta hasia abia puntua hori izan zen. Ideia hortatik abiatuta, gero ja hori bilakatu da Tamara. Lanketa, aipatzen duzu lanketa hori, izan daiteke, gidoietik hasita. Historioaren idazketa, trama... Hasia bazegoen, ez? Hasia bazegoen. Bi aktore... baina, hasia ez daukaz erikusirik gaur eguneko Tamararekin. Bi aktore gazte, baina, orduan elkarrekin bizi zineten, konbibentzia bat zegoen, ez da gero etorriko dena Tamaran. Baina, bai zen, bi aktore gazteren prekarietatearen eta mundu horren ez, profesiotik eta hortik bazeukan. Eta hortik tiraka, hasi ginen, gure brainstormintzuak egiten, eta oso era asamblearioan egia esateko. Izan da oso lanketa horizontala. Errodajea ere horrela izan da? Pixkat izaera horrekin. Eta gainera hori izan zen lehenengo fase bat, apur bat tramak definitzeko, eta asko idatzi genituen ez pertsonaiak, ja, hasieratik Ainhoa eta Ainhoarengan pentsatzen ari ginen, pertsonaiak daude idatzita beraien pentsatzen, ja. Osea, ez da izan, lehenengo gara komentatzen, ez genuen gidoi bat, ez genukan buruan, eta gero aktorearen bilazoa, ez? Osea, guk ja idazten genuen beraien pentsatzen, orduan, iruditzen zitzaigun, pertsonaia horien eraiketan beraiek egotea ere interesgarria zela. Baina ez gara gu, Ez. Gero gertatu da... Hortik di joan galdera bat egingo izuen. Ez, gero gertatu da, horrek egin digula bebai pizkat, ez kalte, baina, gero egin behar izan dugula aldentze hori, ez? Ez, Tamara ez da Ainhoa, Mara ez da Ainhoa. Ez, osea, bai, muturrera eraman ditugu asko pertsonaiak, zetonua da... Oso disparatau. Bai, hori da. Aipatzen zuten tonu horretan, egia dela oinarria zuen lauan egon daitekela, ez? Aipatzen zuten, ez? Hor bidean topatu dituzu elkarlan batzuk, beste izen batzuk. Uste, telesaila hau pixkat hobeto ulertzen... lehenik eta behin, igual jendeari azalduko digu pixkat behintzat telesailaren sinopsi labur bat. Tamara, bi aktore, casting batea aurkeztu behar diena, biak nahi dute paper berdina, pelikula horretan parte hartu. Paper berdina ez. Pelikula berdina, markatu. Eta, hasieran sumatzen dugu elkar ezagutzen diala, ez dirudi oso erlazio ona dutenik, batez ere, hasierako ja pertsonaiak ezagutzen ditugunean, batez ere Marraren erreakzioa ikusten dugu zerbait egon dela iraganean, eta hortik aurrea, gauza batzuk gertatzen dira. Galdera zen, aipatu behar nuena, Antxon Telleria. Gidoian, batez ere humorearen izaera hori edo humore puntu batzuk lantzeko Antxon Telleriarekin egin duzutela lan? Bai, lehenengo hilabeteak guk idatzi ditugu testu, dialogoa eta gero udara iritsi zen eta ikusi gandun behar genuela kanpoko begirada bat eta beste, kanpotik iristen zer norbait, gure gidoiak emon eta esan naizu. Baina gidoiak ja eginak zeuden. Eginak zeuden. Dialogoak idatzita zeuden ja, Dialogoi buelta bat ematea. Baina beste bigarren buelta bat ematea, humoretik eta bere euskara menderatzen duen hortatik ere, ez? Ikusten genuen komediarako gak handia daukala ikusten genuen, ez argi dago hori. Eta nor baino, Antion baino beto zitzaigun inor iruditu. Eta komentatu genion, eta berak gogoz heldu zion erronkari, eta uste dugu bere ikutua
ikusten dela. Ikusi Ikusten dela, eta bai. nik uste antzematen dela, Bai. Gido, batez ere elkarrizketa konkretu batzutan, ez? Osea, euskerari egiten zaion referentzia batzuk, txiste batzuk, oso antxontegi. Oso antxontegi, bai. Nik nabaritu ditut. Bai. Pertsonaiak, Tamara, Ainhoa Etxeberria, Ainhoa Artetxe. Aipatu leheno, sinopsia. Gustatuko litzake, lehenengo kapituloan bi pertsonaiak nola aurkezten diren, ez? Lehenengo Mara ezagutzen dugu, casting bat egiteko prozesuan daude, gero kameoetan eta sartuko gea, eta aldarrikatuko ditugu hemen. Jarraitzen baldin badu telesailak, aldarrikatuko ditugu egonez diren kameo batzuk. Ni barne, Broma da. Pertsonaiak aurkezteko modua. Ikusten dugu casting bat dagoela, uste tokorez banaiz Lara Izagirre dago, Lara Izagirre buruz egiten, pertsonaia benetakoa. Eta ikusten dugu, Mararen pertsonaia aurkezten dugu, mahai gainean eserita dago, era nahiko informalean, nortasun handia duela sumatzen zaio, euskeraz hitz egiten du, baina baita katalanez ere, eta deskubritzen duenean, urrengo sekuentzian ikusten dugu Ainhoa Etxeberriaren pertsonaien aurkezpena, ikusten dugu oinez, bere oinak soilik ikuste ditugu, mugikorretik hitz egiten, berak dioen moduan oso intensoa da, oso pertsonaia intensoa da, eta ja biak gurutzatzen dira. Lehen aurratu dezuzuk zuek etzeatela horiek, baina zenbat dute pertsonaia hauetatik? Zenbat du Marak Ainhoa Artetxetik eta Tamarak Ainhoa Etxebarriatik? Batez ere kontuan izan da, pertsonaiak aktorea diela, castingak, mundu hori ezagutzen dezutela pixka bat. Ez dakit zuengatik zenbat duen. Bueno... Nik esan biharra dakat. A ber, pertsonajik beti ukiko rau zeure zio zer, ez? Nahi note esan, guk, de hecho, Ainhoak eta nik momentu batzuen esan gendun, zu Tamara izango zinean hau zela nengo zendun, ez? Bebai, batzutan jasoteko beste ikuspegi bat, eta hori geupe geure artin askotan etxen dugu, ez? Azkan finin. Ainhoak interpretako baban Tamaran beste zozerren mongotan, eta nik Mara izango nintzen beste zozerren mongonetan, baina beti de gure esentzian partetan zeo zer, ez? Hori bai, nik casting batea, hola, enaz juten. De hecho, palo moztan, momento baten, saiatu nintzen negoziatzen esan, ez que esto ne gente pentsaten niolako nazenik. Bai egixe, komedia txesunin, alako estremo txesunin, eta puntu batzutan nik irratixan edo emonixan dutzaten toke hori daukenin nire pertsonajik, bai emotestan palu, genti pentsatik ni benetan olakuna zela. Baina hori da, igual batzutan komedia etxen dozunin bat, ez? Be aktoriok egitzen duen kompleju bat, ez? Baina ez, bai, oso esageratuta daude nahiko pertsonaiak, baina... Muturrera eraman. Erabat. Baina beti... Naita egina dagoen zerbait dela. Erabat, bai, entzaioetan jolasa zan supermuturrera eramat. Jolasa da, ipatuko dugun beste hitza, ez? Supermuturrera eramatea pertsonaia, gero hortik rebajatzeko, baina... Bai, hori proposatu zen igun zuke hasieratik, geroan muturrera asko ia segertatzen den, eta azten ginen esageratzen, gehiago, bai, eta ostras. Ridikulo sentitu hartu. Hurbil geratzen zen pertsonaia aktoretik. Eta orduan, bai, oso divertigarria izan da, claro. Divertigarria jolasa, hori ere bada maiz, ez? Zuen artean, rodajean, filmaketan, gogorra izango zen imaginatzen, ez gero aipatuko dugu, 10 egunetan grabatu da, 4 ataleko telesail bat, 10 egunetan. Erronka, itzela. Jolasa, zergatik jolasa? Zer esan nahi zute jolasa hitzarekin? Osa, ondo pasa ez zute grabatzen? Oso ondo, baina azteko olako pertsonaiak normalean aktoreok ez ditugu olako pertsonaiak egiten, osa, beti egite ditugu lanak izaten dira, hori, naturalagoak, edo dramak, edo serioagoak, eta olako komedia disparatatu bat egitea, oso divertigarria da, guretzako, ez? Karamelo bata. Askatasun asko ematen dizu, esageratzeko, muturrera eramateko gauzak probatzeko, arriskatzeko, oso ondo pasatu dugu. Barre asko egin dugu. Bai, nik uste dut beraientzat eta gero jantzitegi, makipelu, oza horregon dira departamentu batzuk asko gozatu dutenak, nik uste dut bebai askatasuna emon diegulako, azke sortu,
eta joan zaitez nahi duzun tokira, eta, bueno, beraien arropak, beraien, Tamarak ez dakitzen bat outfit dituen, baina... Lehenengo kastinean ja dijoa, ez? Exagerazio, bai. Baina mugikorra, ez dakitzen, atretzo guztiarekin. Exagerazio bat, eta denbora estuan gainera, ez, olako lana, nik uste dut makillaje eta jantzitegiaren, orokorrean, ez dute, departamentu guztiek daukate berea, baina justo kasu honetan, kristone lanketa polita egin dute, eta pertsonaien eraikiera horretan, ez, sormen lan horretan, beraiek ere izan direla oso parte, ez? Baina aktorez aparte, guk beti esan dugu honek, eta itzik, modu gero nahi bauzu, baina horrelako proiektu batek ekar dezaken sufrimendua, ez? Sufrimenduaren barruan, egun oso intentsak direlako, eta burua uste handia delako, eta bar, beti izan dugula, ondo pasatzera. Ondo pasatu behar dugu, ze bestela. Demora guztian ipar hori galdu gabe, guazen ondo pasatzera. Aktorek bai, baina guk ere bai, eta gainera, talentu berriak ez duzen nahi gazteak, baina bai jarri gaitu, proiektu honek bai jarri gaitu lanpostu berrietan, ez? Urte asko dara magun lanean ikusentzunezketan, baina ez dugu inoiz idatzi, ez dut inoiz produzio bat zuzendu fikzioan, ez dugu horrelakorik egin. Eta orduan nahi genuen disfrutatu denok esperientzian eta ez sufritu, ze pasatu aldo txarto ere bai, ez? Responsabilidadearekin eta lehenengo aldiz orduan. Eta kontziente izan, eukidugun ausardiaz ere, eta esan, ausartu gara, ez, egitera goaz, aukera bat daukagu egiteko, guazen plazerretik egitera, ze bestela jan alzaitu mamuak, ez? Baizte, nola da telesail bat 10 egunetan grabatzea? Pues mirari bat. Intentsoa. Da mirari bat. Toma bakarra askotan... Pues sakrifikatzen pilo bat, eta askotan hartu behar dituzu erabaki batzuk non jendea moskeatu daiteken. Ze, claro, egia da guk euki genituen gureak, pues lehenengo toma... Lantaldean diozu? Errodajean, lehenengo toma ona da. Lehenengo toma ona da, eta Ainoak behar zuen beste toma bat, nahi zuen beste toma bat egin. Aktoreak toma gehiago behar dituelako, ez? Claro, muntaian ez dago non aukeratu, toma bakarrarekin, eta goituta gaude bost toma egitera, 7, 10, jo que se, baina gitxienez, nik aldarrikatzen nuen, 2 gitxienez egin alditugu, mesedez, gauza ezberdinak probatzeko, eta bebai presio aldetik bebai guretzako, presioa dalako jakitea toma bakarrera goazela, ez danok? Eta egiten genuen, bai. Baina gero horregonda ere bai, 10 egunetan horrek guztiak funtzionatu dezan, nik uste dut egon direla horre zeugarri klabe batzuk izan dela preprodukzioan gauzak oso ondo pentsatuta egitea, lokalizazioak, agertzen diren lokalizazio barruko lokalizazio gehienak leku berean daude. Zakitik egartzen den ez da, baina ensaioetan saiatu ginen alik eta estena gehienak ensaiatuta eramaten. Oso ensaiatuta eraman genuen dena. Lantaldea gu berriak ginen enean gure lanpostuetan beste lantalde guztia eskarmentu handikoa zen, eta gindoa zen oso ondo lan egiten duen jendearekin, gero rodajea joan zedin apur bat. Gero importanti behin ikuste, bai aktoriok danok geure hartin, danok ezagutzen gendun elkar. Gume txikixe izan ezik, bai Mikel Osada, Landerota, Ola, Koldola, Barrit, etorte zindanak, bai kixen, zer ritmotan gebizen biharrin, baina klabizan alkarrez hautzi. Zeran ikustezu hau, hola nolan, hori izan klabio bebai gauzakarin juteko, eta ondo bebai. Bai, eta harremanetarako bebai, intimidadea... Onerako eta txarrerako imaginatzet, konfiantza hori, ez? Oneako, kasuan bakarrako onerako. Ez dago lako korarik. Ez da egon, egon da tentzioa... Ez que saiatzen nahi nez, salseo pizkat, anekdotaren bat. Egon da egon behar zen tentzioa, baina ez da egon hitzar bat errodaje osoan. Ez da egon hitzar bat. Nik uste dezinezko dala 10 egunetan grabatzen telesailoa. Benetan ez dela egon. Ez da egon. Eta uste dut denok enekiela ze ligatan jokatzen ari ginen, eta orduan hortik ja abiatuta, izan da, venga, 10 egun dira, foko. 11 ja ez... 11 garrenean igual bai egon gozan hitzar bat. 10 arratzaleko ziretan gero, bueno, ja! Komentatu nahi nizuen,
Osa, badirudi dagoela zerbait separatua, aipatzen ari garen honekin, baina ustez baduela lotura, aipatu ditugu pertsonaiak eta aktoreak eta rodajea eta pixkat formari edo itxurari dagokionez galdetu nahi nizuen. Telesailak baduka itxura bat, dena dago grabatuta, kamera eskuan, sorbaldan, mugimendu asko dago, alegia, ez dago plano finkorik, asko mugitzen da kamera, mozketa azkar daude, musikak, musika esartuko gara musikan ere. Alegia, baduguela, eta hau igual gorkari ere luzatu galdera, leheno gazteak aipatu dituzula, badagoa kutsu bat oso gazteentzako bezala, edo gazteentzako erakargarria izan daiteken estetika bat, ez? Ez dakit hori nahita bilatu den, edo pixkat sorbalda gainean grabatze hori guztia edo egonda baldintzatuta ere 10 egunetan grabatu behar izan dezutelako, alegia ez delako denbora egon, edo pixkat denetik izan da. Biak, esan behar da argazki zuzendaria Matxin Zaldiaz izan dela, kriston lan egin du, eta Oier Romatet egonda realizazioan berarekin egin dute oso tandem ederra, zuten elkarra ezagutzen horretik, baina begia da kriston lantaldea osatu dutela, eta bai, erabakia nik uste bai izan dela bi motiboengatik, ez? Bai, begirada gaztean egin genuela kamaratzean hori argi geneukan, eta Oier eta Matxinekin lan egitea horti dator, baina gero ere, lan egiteko modua ez da berdina denbora asko eduki edo ez, baina ondo zetorren. Publikoa esango zenukete, telesaila hau esainatzen denean, publikoa izan daitekela, gazteak izan daitekela target potentziala edo ez? Nik enuke mugatuko soilik gazteentzako, inondik inora, bez? Nik uste dut komedia gustoko duen pertsona batek, naiz eta 50 urte uki, gozatu dezakela. Ez? Ez dakit. Lehen gazteak aipatzen dituen, eta kasu honetan nik uste modu berdinen esan daitekela, pasadan astean argigorriak aurkeztu genuen. Eta, han ginela, hainbatek esaten zuten bera, ¿esto es una comedia para jóvenes? Digo, eso es. Asmoa da, gazteen gustokoa izatea, ez gazteen nitxo bat. Gu ez gaude bila, ez gaude institutoetan gertatzen dien kontuk eta bakarrik gazteentzako erakargarriak dien historia kontatzeko. Euskal munduan, euskal hiztunendik kopuru gehienengan joko edo horretan irabazteko aukerak dituzun apostuak dira nahi ditugunak. Eta kasu honetan pertsonaien aldetik, komedia, irreverente puntu sakon bat baduelako bebai, pertsonaia zoragarri batzuk egiten dituzuelako zeuek bik, eta gaur Bilbon onera gentozela ikusei dugun Julia. Nik uste baduela Euskal hiztunak edo Euskaldunak seduzitzeko hainbat elementu. Gazteak, Batzutan, jentzazio dakat, erroburu hori erabiltzen dela gazteentzako telesail berria, eta horrek ja automatikoki igual publiko batzuei baztertua bezala sentitzen arazten dira. Badirudi ja gazteentzako saia da guazen, da irabazi arte, zorgarria diala, bikainak, naia, baina... Eta egon behar dutela, baina batzutan hori erabiltzen da erroburu hori eta ja automatikoki jendeak ematen du deskonektatu egiten dula, horregatik galdetzen duen, besterik gabe. Lehen komentatzen genuen kanpoan, ez da? Gauk be, bai deialdi honetan eta bai deialdi haundian, esango dute, haundia iraupenean. Gauri be, kosta egiten zaigu egitan adieraztea, ez tegula gauza txuri bat nahi. Eta horrezegatik, zeuk pasan astean egindako kritika batek, egitan asko postu gintuela. Zeren askotan bestela ematen du EITBek parte hartzen dituen edukik edo telesailak edo fikzioak izan behar dutela txuriak. Eta ez da, pasan asteko estreinaldia egin, eta geuk proiektu hori eskuartean jaso, proiektuak irakurtzen dituzuenean, beti dakazu un poquito así de regusto, dices, me está gustando, pero no sé si es lo correcto. Baina, eske hortan datza, ez da, azkenean jendearengan iritsi nahi duzu. Eta mugak noski beti egongo direla, editorialak ez editorialak, baina arrisku hartzea eta gauza desberdinak egitea hori da gure helburua. Osoak animatzen zaituztegula, denboraldi gehiago, proiektu gehiago, eta muga horietara jotzeko egiten dituzuen alegin guzti horiek. Denboraldi berria martxan dago. Martxan dago, denboraldi berria aipatzen dula, metafikzioaz
aritu nahiko nuke, ze metafikzioak jokua ematen du, telesailean, eta metafikzioa aipatuta, azteko bi aktorea dielako, casting batean, eta hor ageri dira kameo batzuk. Batzuk zerrendatuko ditugu. Egia da, ni hasi nintzanean, hau da, ez dut aipatu nahi torrente, mesedez, ez da nire asmoa. Ze hor, daude ezak izemat kameo, baina batzutan, izemat kameo, ez? Osea, nik zerrendatu nituen hemen adibidez, hola, aktoren artean, daude Mikel Osada, Lander Otaola, Lara Izagirre, Katixa Agirre eta Jon Kas adibidez, baina gero, ETB taldeko kazetari eta aurkezleen artean, adibidez, topatu daitezke, Andoni Calvo, Dani Álvarez, Felix Linares, Sara Gándara, Xabier Madariaga, Ana Goitia, Maren Altuna, Aitzi Bergarados, eta uste gehiago daudela. Norbait falta sumatzen duzu hor? Gu ez ginala gonbidatuk izan hor, oso gustora egingo genuen kameotxu bat, baina bueno. Bigarren demoraldi bat badima dago, nik ere gustora egingo duke kameo bat, Hortxe luzatzen du. Odeiez naholak ahotsa jarri du, bai. Ahotsa jarri du. Etzian demora eman denak puntatzeko. Bai, ahotsa. Ez, orokorrean hau bromatzen, baina kameoak, metafikzioa, jokua ematen dula historioan. Bai, nire ustez arrisku handiena hemen izan zen Lara Izagirrerena, Larak badu pisua, nahikotxo pisu, 3 ataletan agertzen da, eta lehenengo eta bigarren atalean, eta ez genuen ensaio bat bera ere egin berarekin, ezekien oso ondo zertara zetorren, eta goizeko 8etan zitatu gendun lokalizazioan, eta arratsaldean zinebiko estrenaldi bat zeukan berak, orduan, zan como, bai, baina emoten dizuet goiza, bale, orduan, zan como, a ver, que hostias, uste dugu oso ondo atera dela, oso natural agertzen da bera berataz egiten du zoragarri. Aitortuko dizut, lehenengo Ainhoa Etxeberria eta Ainhoa Artetxeren lehenengo sekuentzian, uste bera castinga egiten duenean dagoela. Nik uste nuen hasiera batean, Lara Izagirreren momentu hori zela, erdi ezkutuan grabatutako zerbait. Eski bera beste tonu baten dago. Dago oso tonu batean. Eta oso elegante eta oso beranin. Baina oso natural agertzen da, eta baina, klaro, izan ziteken Kristo bat hori, ze horrela gertatu zen, baina ez genukan inolako bermerik. Eta gainera ez genukan beplanik, ze gero abioi bat hartzen zuen eta 40 egun zijoan ez dakit nora. Orduan, izan zen arriskutsu bat. Kontrastea, Itzela. Bai, hori da, kameotaz hitz egitea da nik uste interesanti hoxe dela, ez? Zer izan bertan oso seria disparaure, oso humore piko altukin, ez? Eta kameok nitzako importantetiz, badaz aktore batzu, bai, Mikel Osadak pertsonaje bat gorpuzten du, bale, baina Lara Izagirre bat edo Katixa Agirre bat, ez? Euranak egiten. Bestiogaz, amen, eta derrepente eurataz, amen, eta derrepente ikus diebe kolokatetza realidade puntu baten ez zule, a ber, hau ze, ez? Eta niri ustez hori interesgarri xeta bai. Eta metalenguaia horrena da ere, nik uste bai idaztean eta azken baten hori da gure mundua, edo oso hurbil daukagun mundua, orduan asko divertitzen gintuen, bai, izate, makusiren izar bat, venga, ez? Makusia ipatzen da, gainera. Grazia egiten zigun horrek. Serie baten izarra da, ez? Bai, hori da. Hurbil daukagun unibertsoa retratatzak grazia egiten. Pues bai, azkenan da gure buruaz barra egitea. Makusia ipatzea gaina puntuak irabaztetu, Hombre, guai da. Urrengoan primeran eta guau eta ere sartu. Erresa izan da jendearen baiezkoa jasotzea inbeste izen eta jendeak baiezkoa mandu orokorrean. Super, ez digu inork ezetzik enbon. Bai. Zaila izan zena da guztiak egun bakar batean sartzea. Musika ere, aipatu nahiko nuke. Silitiaren musikarekin, entzungo dugu telesaila. Ez dakit nola izan den, hau hasieratik buruan zenuten, nola izan den elkarlana, edo nola izan den musikaren soinu bandaren asunto hau. Musika eta zitza egiten hasi ginen, nahiko jarraian etorri zitzaigun. Ezagutzen ditugu beraiek maketaleiak eta dokumentala egin genuen, eta irabazi zuten duela urte batzuk haiek maketaleiak eta gazteak maketaleiak eta guk egin gendun horren inguruko dokumentaltxo bat, jarraipen bat, eta nahiko harreman erreza izan genuen beraiekin, eta ordutik kontzertuetara eta joan izan gara. Eta punto bat ziloi bat dute holan oso jostagarria bebai haiek, arte derretako jendea da, eta pentsatu genduen barrapatu alziotela onda, errez, seriari,
Eta holan izan da. Bueno, esango duzu, baina guretzako holan izan da. Ondo hartu diote puntoa. Aipatu du Ainoak, orokorran aipatu zute, tonu arina, ikuserraza, oso erraz ikusten den seria, bada serie bat ikustegia hasita bukatu ikusteko. Baina egia da, tono harin horren barruan badaudela kritika batzuk barkatu, gizarte kritika batzuk badaude, pixkat gizakiaren miseria txikiak ere agerian da barra egiten dezula, baina badagola horrez, mugikorrak ere asko azaltzen dira, sare sozialak, bereziki zure pertsonaia, dago denbora guztin dena grabatzen, gero bozgorailu edo sari batek, ematen dizun gaitasun hori aldarrikapenak eta jaurtitzeko, ze arriskutsua izan daitekeen. Gai horiek, naturalki sortu dira, hasieratik zentuzten buruan, komediak eman dizue bidea gai horiek sortzeko, edo nola izan dira? Nik uste dut trametan, hasi ginenean, oso... Nik uste dut metalengoa jataz hitz egin dugun bezala, eta hurbil daukagun unibertsoa jataz hitz egitea errez egiten zaigun bezala, gauza horiek ere salatzea gugan dagoela. Orduan esaten dugunean Euskal Mitu, gauza horietaz... Baina asmoa bat zegoen alegia gauza, konstiente ez da asitzatela idekitoi edazten eta baten elkarrizketa batek eraman zaitu horrera. Hasieratik bat zegoen ideia hori. Ez hasieratik zegoen ideia hori. Bai, hasieratik. Mara eta Tamara perfilatzen hasi ginenean, personaiak eta eraikitzen hasi ginenean, Mara feminista aktivista bat zan, antzerki mundutik zetorrena, telebista gorroto zuena, berarentzako, zan metodo aktore bat, tal, eta orduan aktivismo horretan, pentsatu gendu, argatik ez, sartu, ez du spoiler guztia egingo, baina... Izango goratzen bere esaldi batean. Telebistan, ez dut esango, zirugarren eta baina feminismoa ez nire izenean. Bai. Orduan, oso kontrapunto handia zuten, hasi ginenean definizioak egiten, nor da Mara, nor da Tamara. Gero igual, ez dakit, gauza batzuk ez dira igual horren beste agertu. Ze, zuk egiten duzu olako, pentsatzen duzu, zein da zein, eta gero igual, seria ikusten duenak, igual ez dauka... Bai, hor bidean gauza asko jauzi dira. Bai. Guk ere lehenengo aldiz idazten genuen eta askotan apur bat zabalegi idazten genuen eta egia da horrete betik eta Josu Bilbauk asko lagundu gaituela batzutan zentratzen ezaten ez hemen. Ez, azkenean kapitulo laburrak dira eta guk nahi genduen hitz egin 1000 gauzetaz eta egia da dispertsatzen zarela asko eta igual nahi duzu abarkatu ez dakizen bat kontu eta gero hor egon ginen fokoa jartzen, adibidez, aiten asuntoa, familiaren, norberaren lastrea oso lastre ezberdinak dira, baina, bi aiten figurak ere hor daude, ez ditugunak ikusten, baina bientzako zama handia suposatzen dutela, eta, hasierako kontu batzuk egin ditugu, eta beste batzuk bidean gelditu dira. Ez dugu aipatu beste gai garrantzitsu bat, hizkuntza. Garrantzitsua dela gainera, aipatze hau, euskaraz grabatu da, baina telesaien entzuten da euskara batua, ondarrutarra, katalana, kaleko hizkera entzuten da. Pixkat hizkuntzaren autuari dagokionez, galdetu nahi nizueke, orokorrean. Ez dakite argi zenuten, hasieran izan bartzuela telesaiak olako, kaleko kutsu hau, horren inguruan, ez dakit zer... Hau zuen erabakia izan zen ez, ez dakit. Baina hori bai izan dela hasieratik ere bai. Guk argi gendun, Ainoa Etxebarria egonda ere, ondarrutarraren presentzia nahi genuela seriera eraman. Batua bai, baina ondarrutarra ere bai. Berezkoa dukagu eta guazen hori baliotzera. Eta katalanarena, ez dakit oso nola etorri izan, baina... Personajeak ez punto hori katalanarekin hobeto lortu. Ez dut gogoan zergaitik. Nik ere.
Burua uste pizka bat eman digu Bueno, katalanak. horrengo galdera pasako gara. No, ondo. Bai, laguntzen du hori arrotasun puntu horretara hurbiltzeko eta baina erronka bat izan da. Ni saiatu naz, ez dakit gero zelan geratuko da. Claro. Baina, bueno, Horrek arriskuak hartu ditugu. Bai, gainera euskeraz egitea, baina azentu horrekin, bueno, baina divertigarria izan. Honetan aipatu dezuzuk uste da hasieran, ze gaina Ainoak ere hasieran egiten, osea, referentzia egiten zaio euskerari. Ze kastiñan ez den du. Aipatu, edo aukeratu zute ze euskera erabiliko den. Hor aipatu ez hasieran, ez dakit, Antxon Telleriak ere ben elkarrizketa hauetan, da tono honetan ere lagundu du. Bai, bere espezialitateetako bat da. Orduan probestu dugu, claro. Bai. Ez diotze, bueno, batzutan, holako eztabaidak ez, euskainola gora, euskera batua, batzutan eztabaida motibo izaten da, batez ere egia da, igual sareetan gehiago, baina, bueno, batzutan izaten da. Azken zatirako pasan nahiko nuke, bueno, pixkat zuen jake crossover jaialdian gauden eta telesaila dian izpide, pixkat zuen telesail guztuak ezagutu nahi dituzke, baina lehenik eta behin ez duke nahi hola ezer aipatu gabe utzi. Ez dakit zerbait gehiago aipatu nahiko zenuketen telesailari buruz. Ze aipatu ez dute, bueno, egia da, disfrutatu ez dutela, 10 egun izan diela, intensoak. Zailtasunik handienak edo erronkarik handienak ze izan dira. Osea, 10 egunetan grabatzea hori guztia, finantzak eta, leheno aipatu du Gorkak pixkat aurkeztu behar dian biblia horiek, ez, dosierrak eta txostenak, eta, bueno, hortara imaginatzen igual ohitua zaudetela, baina... Bai, badago aurretiko lan pilo bat, jakinbarik seria egingo den edo ez. Hori horrela da, eta hor muskulo handia behar duzu, ez, mantentzeko, osea, lan asko dago, aldez aurretik egin behar dena, jakin gabe, gero gauzatuko den edo ez den gauzatuko seria, eta horrek ekartzen du sufrimendu puntu bat, tentsio puntu bat, eta sinatu arte, gozatu eta sufritu genuen, biak. Pero ya, esaten dizutenean baietz aurrera eta egingo da, beste lasaitasun batekin egiten dituzu gauzak, baina bai, horrek hilabeteak pizka bat tentsioarekin gogoratzen ditugu, ez? Bai, eta gero finantziak eta historia guzti horretan ere, gu enpresa txikia gara, eta orduan hor dago, egin behar duzu apur bat, muskulo finanziero, igual deukasunetik aratago, lan egin behar duzu hile batzuetan, bueltan dirua etorri arte. Produktore exekutibo moduan egiten duzu lehenengo lanetako bada? Fikzioa bai. Fikzioa bai, eta ondo. Bueno, oraindik ez dut bukatu. Errepikatzeko. Eta pizgarriak eta hostiak. Sartuko gara pizgarri fiskale mundu maravilloso nahi bat. Baina, bueno, asko ikasi dugu. Eta aktore protagonistek zer diote? Ikusi ez dute telesaila, oraindik ez? Ez. Nik apur bat gehiago hori zati bat zuzendu dudalako 3. kapitula. Hori da, ez dugu aipatu hori. Ez zuzentzen zen une lehengo aldia da, hola fikzioa, edo... Bai, esango nuke baietz, bai. Hori beste erronka bat izan da, gauza biak aldi berean egitea, segun hori gainera izan zen oso potentea, 14 sekuentzia edo grabatu genituen, ez? Osea, bai, baina asko ikasi dut, bai. Non grabatu da ez dugu aipatu telesaila batipat? Bilbo da azken atokio lan... Bueno, kalean grabatu ditugu, sekuentzia batzuk ere bai. Gitzi batzuk, eskertzen dira, ez? Orain ikusten duzunean eskertzen dira. Eta kanpoko sekuentzia zoragarriak dituzu, hainbat eta hainbat telesailetan, euskarazkoetan, ez dut esango, ez ditugu horren beste kanpoko sekuentzik ikusten. Eta esatako Ainoa, zu hori bizara batetik bestea, eta Bilbo zoragarri baten lekuko izan zara handamen. Iria oso polita gertzen da. Egia da hasieran geundela oso gabonak eta oso, gabonetako argiak agertzen dira toki guztietatik, baina gero, egin gendun geurea hori be, eta esan gendun, eta azkenean politzo galditzen da. Hasieran ebitatu nahi esan genuen hori, gurea egin gendun eta oso ondo bilditzen da. Baina ez gendun gehiegi kanpora joan nahi, azaroa zelako,
gendun kriston sortea guraldiarekin. 2025ko azaroa. Azaroaren bukaera, baina, karo, horre ez genukan B-planik, eta orduan, B-plana zan aterkia ateratzea. Ez zuen euririk egin, Eta ez zuen euririk egin. Bi egun bakarrak Kriston sortea auki gendun. Bai. Eta gero grabatu dugu Lumière aretoan, hori EITB-ren jai hori Lumière aretoan grabatuta dago, oso espazio, kamaran politxo gelditzen da. Oso ondo geratu da, bai. Eta, casting aretoa, eta bi, eske lokalizazio oso urriak dira, holan izan behar zelako. Noiz estrenatuko da? Noiz egongo da ikusgai, primeraren, ez? Kainaren 4an, ez da? Kainaren? Igual ezin da esan, baina... Orokorrean esan. Zehazteke? Hemen dau iraide. Uda horretik. Bazpare, kazetariak ez jarriak kainak lau, Bazpare. Zehazteke. Bale, barkat. Crossover, telesailen jaialdia. Telesailak. Ikuste dituzu ez dituzu ikusten, ikusi ez dueten azken telesaila, ez zaizuena gustatu, gorrota, nahi ez zuena, telesailen. Argi gorriak ikusi dut azkana, nazain laugarren kapitulutik ez, klaro, junitzen aurre estrenaldera orduan nik 3 kapitulu ikusitxoaz. Eta zan biharra dakabe bai, hizkuntza aldetik pilo bat gustaztala, eta nik gustatu bai igual, gabizela sasoi baten, ero moda baten, gustaten gaztan moda hori, nun saiatzen gaz, dana oso kalekuetxen, oso naturala, Argigorriaken asko gustaztan zelan azten da ben bai txineri, gero de repente gazteleri oso gitxi, eurak, bueno, claro, ez da spoilerra nabien etxen, ala ez, gero itziarrutuño asko guztan gazta, berak zelan azten da ben bizkaieri batueriaz oso politxe eta oso natural etxen dago, eta bertan ibiltzen da nizkeri eta hizkuntzi asko guztan gazta, aparte, ni horreko medixakalako gaiztu gustatzen gazta, orduan asko disfrutarat. Argi gorria, venga, lehenko... Bai, ez nik gola bera neukan buruan. Zeue bat zeua zen. Egon ginen, bai. Nituen kriston barra. Egon ginen, kriston barrak egin gendu zan, bai. Humore beltzori eta, bai, ez dakit familia disfuntzional horiek eta ez dakit ama desesperatu hori, asko gustatu zitzaidan, bai. Eta itziar komedian ikustea, bai, oso berria, ondo gozatu gendun, bai. Nik ez naiz errepikatuko. Ez, baina, egia da prozesu honetan, eta batez ere gidoian ibili ginenan asko ikusi genituela olako serie inglesak, komedia hori, baina inglesa, Salisbury Girls, eta olako historio batzuk ikusten egon ginen, eta asko disfrutatu nuen, ez? Eta gero, barre egitea, lehen ere komentatu dut de estudio, hori beste maila bat da, ez? Baina, hor, de estudioan dago kapitulo bat, jaiaren kapituloa ere, bai, bakarrik etxean barrezka, baina asko barre egiten duzuna zozeren aurrean, zelako gozada den, ez? Asko gustatu zait. Bai. Baipatuko dut, ez da ikusi dudan azkenengoa, baina barre asko egin dudan serie batekin izan da Pokita Feren 2. denboraldiarekin. Pokita Fe aldarrikatu inbar dugu. Total. Bigarren denboraldia. Txikiak, xumeak, egunerokoari buruz ditutenak, jarraitu barkatu bai. Bai. Hori. Gorka, usted gogoa daukala gainezora gomendatzeko, ikuste ditut hor gogoakin. Bai, ikuste dituzut telesaiak? Gustokoen. Ikusi ez una azkena, edo gomendatu izuten telesail... Bueno, azkena, bestela... Claro. Edo igual gomendatu izuten... Azken argi gorriak izan. Telesail bat... Ez, baina, gustokoa, eta nik uste erakutsi duen balioagatik netzako zeruagoak litzateke. Osea, iruditzen zait, euskal fikzio seriatuan egin diren ekoizpenen artean oso ekoizpen sinematografikoa sortzeko ahalegin handia intzuela Txintzuak, Marianek, Koldok eta bertan partu hartu zuten profesional guztiek, eta horrek bai markatu entzuela seguruenik euskal fikzioaren esparru honetan lehena eta gaur garen beste kontu bat, ezta? Ahalegin handia egin zan Euskal Herrian fikzioa sortzeko, eta horrek nik uste dala netzako un bastion, dizez, zer eta zeruak. Ez dut ondaragoak esango, lehenengo denboraldian askoz diru gitxiago zakotelako, bigarren esango zeruagoak. Pandemian grabatu eta beste... Baina bata zein bestean netzako zoragarriak biak. Oso, mila esker.
Ainoa, Ane, Larraitz, Ainoa, Gorka, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Gogorarazi, aprobetxatuz, hemen zaudetela, orain zazpiterritan streaming aroa izango degula. Urtzi Urkizuren, pixka liburuaren aitzakiapean edo, Katixia Agirre, Kristina Zorita, Urtzi Urkizu eta Naia Sileroren gidaritzapean, main inguru oso interesgarri bat izango degula, orain zazpiterritan, gomidatzei zuet ikustea eta entzutea. Eta besterik gabe, mila esker denoi, zuen zorte hon, ez zeinaldian, oindik ekaina arte gelitzen dira aste batzuk, baina, seguro izango duela harrera ona. Ekaina ero auskalo, ez? Zehazteke. Udara baino lehen esango dugu, udara baino lehen. Gaina, asko daude, pilatu ingo zaizkizue bestela egutegian, pilatu ingo zaizkizue. Eskerrik asko denoi, mila esker. Zeuri. Eskerrik asko.